Bueno, ikastaldi trinkoa kokatzen da estrategia zabalago baten barruan, ezta? 10 urteko ibilbidean, hainbat hizkuntza komunitateekin harreman struktura samarrak egin ditugu garabide moduan. Eta nolabait esan dezagun hizkuntzak bizi berritzeko prozesu txiki eta prekarioak martxan jartzen ari direla, ezta? Eta bueno, ikastaldiak bilatzen duena da prozesu horretan, prozesu horietan gakoak diren pertsona batzuk formatzea eta nolabait hizkuntza bizi berritzeko ikuspuntu estrategikoago bat lantzea pertsona horiekin, gero lehen aipatutako prozesu horietan eragiteko. Bueno, garabiden lanaren espiritua trukia da, ezta? Eta orduan zelabait bilatzen da inpaktu esan dezagun multilaterala, ez? Alde askotako inpaktu eragina, guk haiengan, haiek gugan, haiek elkarrengan. Orduan, bueno, zentzu horretan alde batetik dago alde formatiboa esan dezagun, da formatibo horretan bilatzen dena da, hona etorri diren ikasleak nolabait formatzea hizkuntza bizi berritzeko estrategian. Eta beste badauka, beste arlo bada gehiago trukearena, ez da, haiek hemen ematen dituzten hitzaldiak, bai unibertsitateetan, bai herrietan, bai elkarte eta erakundeekin da bilerak egitean, orduan, bueno, esan dezagun, hilabeteko programa ez dela bakarrik formazioa, baizik dela formazioa eta gero gizarte inpaktua. Arlo formatiboan saiatzen garena da pixkat egiten kombinatzen, ezta? Zati bat egiten da, zati teorikoenak egiten dira klasean, eta beste zati handi bat egiten da bisitetan, ezta? Euskalgintzako errealitateak lekuan bisitatuz, iparraldean, hainbat probintzietan, bisitatuz hedabideak, bisitatuz akademiak, euskaltegiak, ikastolak, eskolak, hainbat gauza. Eta bestetik saiatzen gara izan dadin informazio zirkular bat, ezta? Elkarrengandik ere ikasiz eta galdegaiak denen artean partekatuz. Orduan, hilabetean egiten dena pixkat hori da, ezta? Formazioaren arloa eta bestetik gizarteko ekintzen arloa.